Karo, txikiak ginenean, hasi ginen aurreko ikastolan, udaletxean. Ikastola guztietatik pasa gara. Eraikin guztietatik pasa gara. Da, ni hasi nintzen urtebete beranduago, da orduan sartu ninduten, nire aizparen klasekoekin, urtebete gazteago ziren ikaslekin. Orduan urte erdian pasatu behar izan nintzen. Hombre, klaro, niretzako izan zelako trauma bat. Baina, klaro, urte erdian bapatean, gelas aldatu, eta gainera baserrian aldatu ninduten. Joan nintzen baserrira nire aizparen gelakoekin, eta gero zuzenan zuekin, nire ezagutu barik. Baina... Zen toki, ni baditu doroitzapena kan, adibidez kirola, psikomotricitatea, egiten genuen herriko plaza, hor Bizkaieretan. Eta polikiroldegian. Eta polikiroldegian joaten ginela ibiltzen, polikiroldegian gaino. Eta nire guratzen dut asko, denean, gelak oso arditzuak ziren, ze lehioak handiak ziren, guan gutxiki ginen eta uste genuen handiak ziren. Baina, hiru gela zeuden, nire goratzen dut pilo kalean, egotea, plazan, ibiltzeaz, eta plaza erdian zegoen... Kioskoa. Eta kioskoan... Kioskoaren inguruan egiten genituen jolasak. Ensaiatzen zutela hori buki batzu, izutzen gintuzten. Opila bat, bai. Berteratzen ginenean eta lehiotatik azten ginen begiratzen eta egiten zuten Goratzen pila bat sartzen ginela Bizkaietatik igotzen ginen, eta kanpa berinaren aurretik sartzen ginen gelara. Lehenengo guna bai gogoratzen du superondo, jarri gintuztela eskaiera aurrean, jaran, eta... Nire ez dugu gogoratzen. Nik justu hori bai. Eraikina eraikitzen zeudenean, obretan zeudenean, egunen batean etorri ginen obra ikustera. Bai, aldaketa nik uste dut handia izan zela, azkenean, Sakabanat eta bezala zegoen ikastola, udaletxean zegoen, gero lehen hezkuntza euskaltegian zan, eta orduan hemen bateratu ginen dano, hasi ginen ikustu dut beste garaikoekin eta beste urtekoekin ezagutzen gehiago eta hori da. Baina hori ginen supernagusia mazien dut. Egin genuen lanpillo, bai, ibialdirako. Ibialdi horretan eta aurreko ibialdian, bebai, Saturtzikoan bebai egon ginen lanean nahikotxo. Hasi nintzen gogoratzen zelan beziklatzen genuen, joaten ginela, hartzen genuen hori ikasketa birairako, 8. mailan. Hartzen genuen kartoia, batzen genuen gela guztietako kartoia, eta eramaten genuen altxatarrero, diruren truke. Eta dirua ematen zigun. Bai, ostiralero atratzen genuen kartoia. Lehen oso familia oso gutxi ginen, gainera ez egoen dirurik eta konponketak egin behar zituzten gurasoen artean, baina gaur egun ere hori egiten da. Azkenean, gure familiak oso sartutak egon ziren ikastolan, eta azkenean beraien gaitik ikastola gaur den. Hasieran joaten ginen, baserrira joaten ginenean, markinara joaten ginen, zela baserri bat, paraiso, guretzako paraiso. Guraso joaten ziren gu joan aurretik, garbitzen zuten apur bat, eta gero joaten ginen gu. Eta hori... Ikastola guztia pasatzen zen. Aste bakoitzean joaten zen gela bat, eta orduan alokatzen zuten ez dakitzen bat hilabetetarako, eta guztiok joaten ginen. Eta hori, gurasoek eurek egiten zuten guztia, garbiketak egiten zuten, gero ostean egiten zuten berriro garbiketa. Baina bai, hori, alasak esan du hori familiarra, baina, ni orain nire iloban ikusten dut, nahiz eta ikastola hasi, nik uste dut bai mantentzen dela apur bat giro familiarra, edo gutxienez sustatzen dela giro hori bebai egotea. Ni espero dut hezkuntzan aldatzea, mesedez. Hezkuntza pizkatzu malguagoa izatea, irekiagoa, libreagoa, aurrei gehiago zuzenduta ezain beste politikoen arteko iskanbiletara, eta horrekin batera ere eraikinak eta dana aldatuz joango da. Itxaropena daukat, eskola 50 urte hauetan egin duena berdin jarraitzen badu ondo izango da, eta ziur nago hobetu ahal izango duela. Igual euskara aldetik, azkenean egia da, ikastola, gure garaian ikastola izan zen herriaren euskara ardatz,
nik uste dut oraindik hori mantendu egiten dela, hori bai gustatuko litzaidake hemendik 50 urtera, ardatz hori ikastolan garatu den ardatz hori edo nukleo hori apur bat zabaltzea bebai, eta hori herria euskalduntzea. Bueno, eta gu ikustea. Ni hori da lehenengo gauza.